Noka ditu ote du kantu eder hori, txiruriruri, txirurirura. Noka ditu ote du kantu eder hori, aldapeko sagarraren adarraren puntxan, puntxaren puntxan, txoria zegoen kantari, txiruriruri, txirurirura. Noka ditu ote du kantu eder hori, txiruriruri, txirurirura. Noka ditu ote du kantu eder hori, sagarra jo dela, sagarra jo dela, sagarra. Pasakea dokumentu hortan agertzen den Artzagudun, baita ere, Artzaun, ez hau Artzaun bezala deitzen dioguna. Leku honek txaparra izena du, batez ere lur honengatik, txaparrarrengatik. Eta konkretuki, hau alegialde edo alaialde beak esategun bezala. 1000 urte, Manzanetos, nin beti repetitukoet, dokumentu hortan agertzen dana, goazen Arago. Goazen jatorria, jakitea, nundi datorren sagarra. Sagarra, orain dela 5.000 urte, hasi omen ziren hezitzen, nolabait domatzen, berez silvestre edo basatia zen frutu bat. Eta jatorria Asia erdian du, Kazajistanen konkretuki. Kazajistan kokatzen badugu mapan, hego ekialderuntz, mendikateak hasten dian lekuan, dago hiri bat, izena duna Almaty. Almaty garai batean, era sovietikoan, hiriburua izan zen, Kazajistanena, baino hitzak beak, kazajon, esan nahi du, aberatsa sagarretan. Hau da, rico en manzanas, traduzioa. Eta hiri horren ekialderuntz jutemagea, mendialdera, han daude, hemen pagadiak eta ariztiak diren bezala, han sagaztiak, baso izugarriak, baso primigenioak, oso zaharrak. Orduan jatorria handi dator. Gero nola zabaldu zen? La ruta de la seda edo zetaren ibilbide hortan sartu eta Europaruntz etorri zen. Eta Europan greziarrek eta erromatarrek honaino ekarri zen. Ordundik hona, sagar hori egokitzen junda, hezitzen junda, hezi izaten detenen da bukatu da azken batean, orain gaur egun ezagutzen dugun sagar handi hori, evoluzio genetiko batean, edo mejora genetiko batzutan, baino jatorri hori berez Asia erditik dator. Orduan, bazakit, ze iruditzen zaizu, honei buruz, ze esan dezakezu zuek? Mila urtean atzera jota, zenbat aize, zenbat laino, mikrori gabe entzun aleiken hemendik eta araño. Sagar kontuak ibilbidea latza egin duelaino. Kazajistanen sagar hasita, gero euskal sagar doraino. Kazajistango sagar hasita, euskal sagar doraino. Hori entzuna daukat, ta pentsakor naiz jarria, gaur egunean felix badauka, buelta ikaragarria. Kazajistanen zaniturburu,
bezain larria, hemengoak inastu omentzan, handik antxe ekarria. Hemengoak inastu omentzan, handik antxe ekarria. Albati eta altzo ordean, bi mundu eta bi aran, handiko naino ailegatuak, denboraren eskilaran, Kazajistanen basoa omen, nola sagasti piladan, taltzon berriz sagar ondoak txukun ta hilaran, taltzon berriz sagar ondoak txukun ta hilaran. Errenkeratan jartzen dituzte, ta mejoratzen dabiltza, txertakade gutxikiagoa, horrek badu bere ditxa. Txukun zainduta kimatua da, maialen hartzen detitza, baina hain txukun kimatu ez dana, gure aurreko aritza. Baina hain txukun kimatu ez dana, gure aurreko aritza. Izan ere gaur arbolta zuaitz kimatzen dira nola nahi, danetariko ejempluak gaur dauzkagu hemen ikusgai. Aritza ere alde batera, ugaria zidan lasai, itxura danez alegi aldera kimurik ez du bota nahi. Itxura danez alegi aldera kimurik ez du bota nahi. Ez nun jarri nahi baina jarriko det magina bat sesillo, Sagaztiontako kapatazakin unai ez da oso fillo. Tokoita guzti utzilea dute, begiratzen det serillo. Aritz haundileak sagar txikiai, enbazu egiten baitillo. Aritz haundileak sagar txikiai, enbazu egiten baitillo. Kenduko dio eguzkia ta kenduko dio aizea, ta ez da komeni sagasti berri baten olaritzea. Oinez ibiltzen baino errexago daukagu
Sagasti hortan lan neketsua dago sagarrak biltzean. Sagasti hortan lan neketsua dago sagarrak biltzean. Paseatzeko dago ederra eta ez jarripenetan. Sagasti gazte hauek igualak ditugunez gehienetan. Oraindik ere lasai etorri, ona maialen benetan. Sagarrak biltzen lanik ez dute beste 3-4 urteetan. Sagarrak biltzen lanik ez dute beste 3-4 urteetan. Itxoron behar noiz baitirtengo diren uste eta bermean. Bien bitartez esartu leike botilaren barrenean. Barkatu baina hemen sagarrik nahikorikan ez denean. Kazajistandik ekarri behar Eusko Label izenean. Kazajistandik ekarri behar Eusko Label izenean. Ta abioiez edo kamioiez beharko dira karraia. Lasaitu zaite horretarako iritsiko da garaia. Iturburua honek nunduen, azaldu dute azkar ja. Udaletxeak ordainduko du Kazajistana bidaia. Udaletxeak ordainduko du Kazajistana bidaia. Edo zer izan leiketa euskal orain merkatu librean. Baina isildu nadinta segi gu kidean. Lehen zirikak bota ditugu lehenengo adibidean. Orain aurrera segi dezagun denboran eta bidean. Orain aurrera segi dezagun denboran eta bidean. Maluz silvestrista domestika elkartu ziran batera. Ez naiz ausartu teknizismoak horren garbi esatera. Baina altzora inguratuta murgil gaitezen onera. Lizeagatik isastegira tapa joango gera. Lizeagatik isastegira
tapa, tapa, joango gera. Bigarren geldialdia, bigarren geltokia, esan gentzake, ipintza baserrian, ipintza gure handia jaiozan baserria, eta bere inguruan daude sagasti hauek. Esango zenuten, sagastiak ikusten nahi geha, baina zenbaitek hau ez da guk ezagutzen dugun sagarrondo motak. Gure betiko sagarrondoak izan die, enbor lodikoak, adar lodikoak, altuera handikoak, oso zabalak, eta hemen, lepai lehenengo sagaztin, eta bigarren gontan, ikusten dugu posteak, alambreak, landarea estua, eta oso juntua landatuta. Bueno, hau lertzeko, pixka bat, txapa teknikoetan sartuko naiz, baina errez esplikatuko izuet. Hau lertzeko, ikusi behar dezute, sagar landareak bi zati ditula, beti. Bat ematen du, baina beti bi zati ditu. Bat, oina edo txertaka, eta gero sartu dio, txertatu diogun sagar mota edo txertua. Landarea gaztea dela txertatzen zaio gu nahi dugun sagar mota. Oinak emango dion informazioa bere bizitzan izango da. Zenbat urte iraungo duen sagar arbolak, noiz hasiko dan sagarra maten, ze altuera izango duen, eta zer resistentzia izango duen gaitzen aurrean. Altuera, oso importantea. Zautu ditugun sagarrondoak oso altuak iten die. Horrez zaitasun bat ematen du gero bilketako garaian. Botatzeko altuak dira, eta hauek aldiz ez. Zergatik, lehen esan dugun ezitze prozesu hortan, sagarra, evoluzio teknologiko bat egon da baita ere. Mejora genetiko bat. Ez genetikoki alteratu, baizik eta mejoratu, sailkapen baten ondorioz, lortu dugu, oinak, zuhaitzari txikiago izaten laguntzea. Horrek eroso iten digu, bilketarako gero. Lanerako, inausteko, mekanikoki, eta era ordenatu baten sagarra edukitzeko. Hemen ikusten dezuten hilara hauetan, sagar mota bat dago. Urrengo, hilaran beste sagar mota bat. Eta horrek bilketako garaian, ematen digu, erreztasuna, heldutasunan arabera biltzen juteko ere. Edo sagarrote batek eskatzen badigu, garratza nahi dudala, edo geza nahi dudala, hilara horiek hartzeko. Honek, baita ere errezen digu, tratamentuak egiteko, porque beharrezkoa dira, gaitzen aurrean. Handia buru altxako balu, zesan hoteluke. Hemen erosogo biltzen, edo betiko sagarretan. Sagasti berri bat da, ez da nobedade, Felixek kontatuta entzuteko gaude. Ez dio galdetuko handiai bazpare, elitzak ibiliko ala ere grabe, lurretik bilduaz agarikan gabe, lurretik bilduaz agarikan gabe. Ura sagarra janda ote zen handitu, ura makurka ezetz askotan aritu, mejora genetikoz degulen aditu, neurria doitu eta usta ugaritu, txikia izateak bentajak baditu.
txikiak baditula beraren graziak, beraren sekretuak eta gutiziak. Honek bere aldera eraman auziak, oina izaten dute arbola guziak, pertsonak bezalaxe txiki naiz luziak, pertsonak bezalaxe txiki naiz luziak. Pertsonak bezalaxe zure arabera, bakoitzak oinarri bat gure oinetan bera. Hori da gero enbor luzean asera, lotuta esolara alambre batera. Gu ere uste gabe hola bizi gera, gu ere uste gabe hola bizi gera. Bertso horrek bazitun mila kategori, oberikan ez diota ditu inori. Arbola esplikatu dezu oso ongi, zutik ezin zera egon ta postiatori. Hanka txikiagatik pasatzen da hori, hanka txikiagatik pasatzen da hori. Alambre hori askatu albagenezan, batzuetan nekea, bestetan pereza. Oin txikitan zut eusten ez dala erreza, zuk oin luze zabalak badauzkazu pentsa, gu ere mentxe gaude gazia eta geza. Gu ere mentxe gaude gazia eta geza. Maialenek jartzen du neurriko orkesta, tamainan izan dugu sekulako kezka. Berai txikia deituta egin du protesta, baina hundia zoroitu nahi nuke ba ezpa. Haundiegia ere oso ona ez da, haundiegia ere oso ona ez da. Altzon baliatu da haundiaren txanda, baina ez dute aski egin propaganda. Ze jakin izan dugu Pasaian esan da, Sagardoaren fama ternuara joan da. Urare handituko zan nahiko sagar janda, urare handituko zan nahiko sagar janda.
Araño joan da sarri gauzak itxustiak, pasa izan dituzte bat eta bestiak, asko haunditzen ziran sagardoz bustiak, haundian baserrian zuek ikustiak, genetik hartakuak ez dira guztiak, genetik hartakuak ez dira guztiak. Mejoratu dalata ez guztiz, ai, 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 denboraren arian perfekzioan zai. Denak ez dira laundi zenuen esan nahi, begira zaudelako horbeian daudenai, gurasoak ez baino seme alabak bai, gurasoak ez baino seme alabak bai. Ikusita ez gera esateko lotxa, begirada izan da osoa proposa. Hemen kuadrillatxo bat bihurri txorrotxa, batek makil bat dauka luze edo motxa, haundiak hoixe zuen hortzetako txotxa, haundiak hoixe zuen hortzetako txotxa. Umek ere hartu dute bersotara xenda, plana hori txegendun ta hauek guazen ba. Hemen soziologian hau azken zerrenda, ez urte eta bai urte sagarrekin zenda, hemen umekin ere ala izaten da, hemen umekin ere ala izaten da. Bueno, buka dezagun ta segi aurrera, ipintza baserritik pasatuko gera, Maialen beira zazu arrizko aldera, handiaren abarka hortxe dago bera, zure oian neurrikua gutxi gora bera, zure oian neurrikua gutxi gora bera. Pentsatu ze tamaina ze abarka pare, diferentiak gera baigu goi eta be. Ikusiko det pozik aizen nobedade, ia baguazen aurrera xuabe, xuabe. Ia pasatzen geran estropozen gabe, ia pasatzen geran estropozen gabe.
azken aurreko geltokia, leku hau berezia da, berezi jarri dugu gaina merezizulako leku honek, Lamitegi zena du. Lamitegi toponimian hala agertzen da, Lamitegi, berez hemen Lami zubie deitzen zitzaion zubi bazan arrizkoa, 83ko uholdek eman zutena. Eta horregatik, berezitasun horregatiken, beste gauz bat gehiago, eta berezi esan da, nahi dut ikuste horko sagar hori. Hor ikusten dezute saskia nola dagon sagarra. Bueno, lehen, esan dugu jatorria sagarrarena, esan dugu fisonomia pixka bat, sagarrak ze zati ditun. Sagar horietatik, Kazajistanetik bere garaian orain dela 5.000 urte, lehen ez dut konkretatu, 5.000 urte Kristo aurretik, 7.000 urte esaten nahi gea, sagarrak ezitzen, garko egune arte, lortu dugun arte, sagar gazi, geza, garratz, gozo, egunean dauzkagun euskal sagarroiek, hain sagardo ona iteko. Bakoitza bere berezitasunakin. Orain dela 15 urte, intzan Gipuzkoa mailan, Nafarro, Bizkai, zeuden sagar mota guztien bilketa bat. Ondare hori preserbatzeko nolabait. Klasifikatzeko, bere izenak jarri, eta gero euskal sagarroiek babesteko nolabait. Orduan, bilketa hortan izenak jarri zien, eta ondorenen, hasteko, Gipuzkoan bertan, 300 mota ezberdin sagar. 300 sagar mota ezberdin dauzkagu, sagardo sagarrak. Jateko sagarrak ere bai batzuk, Bizkaian ere, 100 inguru izango dira, Nafarron ere bai, zekiat, ondo hain naizen, unai, bai, ezta? Aberastasun izugarria daukegu. Orain dela 5 urte, beste proiektu baten, Nafarroko Unibertsitateekin lanean, egin zanazan beste ikerketa bat, genetikoki azterketa bat. Ikusi, sagarroiek benetan bakarrak ziren, edo izen berdinakin zeuden sagar batzuk, repeak ziren. Naizta hemen izen bat eduki eta Nafarron beste bat eduki, ea sagarroiek batzan edo desberdinak ziren. 160 sagar mota ezberdinetatik, analizatu zienetiken, 100 genotipo bakarrekoak agertu ziren. Hau da, munduan bakarrak dira. Hoietako bat, hau da, genotipo bakarrekoa. Sagar hau, altzon lantzen zen. Sagar hau altzokoa da. Etzekiten nola katalogatu, etzekiten izenik, eta orduan Zuaznabar sagarra jarri ziren. Beraz, ikusten dezuten bezala, zirkuloa izten dugu. 1000 urte ondorenen, ondarea, dokumentuan agertzen den bezala manzanetoz egiten jarriten dugu, eta erazgarri bezala Zuaznabar sagarra. Eta guain zuentzat, galdera bat, bertsoak 11 aurretik ondorenen. Hasi egingo gera ez badu inporta, gero izango dira txintxin eta topa. Bertsoak aldez aurretik nahi ditugu bota, bestela inork ez digu guri entzungota. Bestela inork ez du bersoika dituko, amaiketako ainork eingo diouko. Gure genotipoa bai euskaldun moduko, jantaian egin behar abitu orduko. Baino
Aizu maialen hori ez da txarra, ematen baitu txispata berdin indarra. Etxetik bazatozu bete xamarra, harinago joateko ordezu sagarra. Goizerdian sagarrak eiten duen bazu, unain oraino zuaz orain pausuz pausu. Makatzeta abarretan jakina zerazu, txerria nungua dan esplikazaidazu. Naizta galdetu dezun Federico nenez, erantzun beharko detoitura hau denez. Etzeki ez dakit nungua zan izatez izenez, oso urrutikua ez esan didatenez. Ikuluren batetik itxura zatera, ta jarri dute danei jaten ematera. Oraindik goizerdita mukadu aukera, plazara iristerako bigarren platera. Kiskizuloz betea daukagu guzia, baino altzo sagarrak badauka grazia. Irindu xamarra baino oraindik bizia, jakin nahi baldin bazu hauxe da gazia. Jakinduria nola badaukan itzela, esplikatu egin du ezintzun bestela. Tanik ikusten nuen hortxeari zela, Hamlet kaskezurrari begira bezela. Bere bertso horrekin utzi nau urtuta, zerbait egin nahi nuen sagarra gurtuta. Baina gustorago nago pieza gurtuta, gehiago gozatzen dugu zumo bihurtuta. Unai kozka egin ezan gonbidatu nauta, ni noski ez nago jaki garbi hauen aurka. Ahoan sartu eta zenolako mauka, eroskiko goldenak sapore hau ez dauka. Ez baitiote jartzen hainbat borondate, tximeletak bueltaka sarritan jotake. Kozka einta beiratu erten leike merke, horrek proteinare eduki lezake. Barkatu mokaua nola berandu eindedan, fruta eta proteina hementxe aukeran. Aldiz hor bi maieta jendea hileran, ikus
ikusiko da bakoitza nora joaten da. Sagar bat bukatzea naizta pixkat kosta, oso txarra ez dago aitor deigun ostra. Baina maialen hemen etzazu egin ospa, noizbait egin diozu behatzorrik ozka. Fuertegi aritzen naiz nere afanian, baraurik nagonean jateko planian. Kozka fuerte egin dez nik puntadanian, edo zeri heltzen zaio goxia danian. Orain egingo aldegu puntu laburrean, Jendea entzuten aida plantazurrean. laizter hasiko dira hortik lapurrean. Luze etxita daude maiaren aurrean, jakia begi bistan eta ezin ekin. Lamizulo honetan bagenekin jakin. Aski izango ote da lau botilarekin. Laminik sartzen altzan horko lautantakin. Errekasto bat dago, baina ura falta. Aspaldi goitiko oso gutxi jausi data. Laizter ba omen dator dakinak esanta. Errekak oraingo oztu sasitzaren planta. Baina hemen kanpoan belarrak moztuta. Felix ibiliko zan eguna postuta. Ibilbide ontarako aina propos duta. Beste egiteko hori goraintxe ez duta. Sagarrak bildu eta bizi da primeran. Aurpegi hortan ezaun dadu kantankeran. Oain hilabete baino hobeto aukeran. Orduan bai jakin du lan eitea zer dan. Baina orain bukatuta omen dauzka lanak. Haundinak igual baino seguru ez danak. Oain ilustratzen ditu hurbildu diranak. Danak saldu de ditu arbolak emanak. Fuerte aritu omen da negoziaziotan. Prezioak ioaz bere sagar motan. Ez salduta hobeto gaizki saltzekotan. Laizter bere geneak gure sagardotan. Ondo zaindutakoak igerriko dira. Ederrak daude asko hemendik begira. Aisagar ondo hauek aze ikus mira. Hobe genduketan agolaxe balira. Erdi utzitakoak baziran bidian. Inor ez omen da eta
zaintzeko idian. Jendea jarria da beldurra gaidian. Lanerako gogoa hortxe agirian. Edateko hobeak baigera gu ere. Ondo edanta janak eiten du mesede. Unai zaizai daukagu horren beste jende. Agur esan daztea guztiontzat hobe. Konpidauta zaete, Goizian goizik hasi gera lehen, denoi egun emanez, asmatu ere egingo gendun, Felix jaunaren esanez. Sagastita sagarra, kontua barra, ta logika ala danez. Ibilbidea buka dezagun, sagardo ona edanez. Ibilbidea buka dezagun, sagardo ona edanez. Gozo askoan juan baizaigu, goizaren lehen zatian, bueltan ibili ondoren berriz plazako partia. Bide txiurtaldapa hiru izerditantan, oain edan eta jakian. Askorik behar ez gendun arren badeguta aitzakian. Askorik behar ez gendun arren badeguta aitzakian. Bazantartean txertakamentu, ostota gero sagarrik, bertsoak ere hortxe joan dira, beti zuzendu xamarrik. Zorionak Felixi, segiola berrizi, bakarreik etzuen txarrik. Iklana eztek egiten motel, sagarra biltzen bakarrik. Iklana eztek egiten motel, sagarra biltzen bakarrik. Goizeko belainotan ziran, belarri bili bigunak, egutera hau baino lehenago, ospel paraje ilunak. Eskerrik asko Felix segiolaxe berriz, aizure hitz jakitunak, eta gu berriz gauza askotaz oso gutxi dakigunak, eta gu berriz gauza askotaz
oso gutxi dakiguna. Herri ederrau bistaratu da, lehen zegoena isila, lehen da biziko handia izan zan, zenbat handiko mutila. Ta orain Gipuzkoa hartu dio juzkua, urteak ditula mila. Segiola festa jartzeko, aitzeki berrien bila. Segiola festa jartzeko, aitzeki berrien bila. Jakintza zute goizetik oso, gustora jardun gerala, jendea nola juntatu zaigun, bideak aurrera ala. Eskuinta ezkerrak, ai altzori eskerrak, segi gaur arte bezala. Lehendikan herri bizia denak, bizirik segi dezala. Lehendikan herri bizia denak, bizirik segi dezala.